Arratsaldeon deizuela, Hendaiako atxikitze zentroa migratzaileak hartzekoa zen gaur goizean beste behin ere, baina 150 lagunek halakorik gertatzea eragotzi dute. Bizi mugimenduak deituta, zentroaren aurrekaldera joan dira eta migratzaileen tokia hartzeko prest agertu dira. Frantziako poliziak sartzea oztopatu die oiei guztiei, Jose Boveri izan ezik, europarlamentari izanik sartzeko eskubidea duelako, eta garaipen simbolikotzat jo du honek ekintza mobilizazioaren ondorioz, azkenean lortu baitute migratzaileak atxikitze zentroan sartzea eragoztea, eta jakina salaketa zabaltzea ere. Eguneko irudietako bat izan da hori, baina bestelakorik ere utzi digu gaurkoak eta titularretan azalduko dizkizuegu. EAEko erakundek pentsioen aferan zerbait egin dezaketela uste du ELAK. Sindikatu abertzalearen hitzetan, pentsioen sistema publikoa mantentzeko arazoa politikoa da, sortzen den aberastasuna nola banatzen den alegia. Batzorde Nazionala Bilbon bildu da gaur pentsioen inguruko txosten bat aztertu eta onartzeko. Euskadin pentsioak ordaintzera bideratzen den barne produktu gordinaren zatia Europan baino txikiagoa da, eta Txiki Muñoz ELAko idazkari nagusiak adierazi duenez, euroguneko bataz bestekora iristeko Araba, Bizkai eta Gipuzkoan 1.416 milioi euro gehiago inbertitu beharko lituzkete. SNCF tren konpainiako sindikatuek deitu dituzten protestekin bat egin dute langileen 48%ak Frantzian eta Ipar Euskal Herrian 80% izan da. Tren bakar bat ere ez da ibili gaur iparraldean. Lehen protesta jardunaldia izan da eta 35 dituzte aurretik. Europako Batasunaren eskakizunei jarraiki, bidaiarien tren garraioak konkurrentziari ireki behar dio Frantziak 2021erako. Gobernuak iragarri du ordenantza bidez aldatuko dituela langileen estatusa eta SNCF enpresa publikoarena, eta hortik sindikatuek deituriko protestak. Horrez gain, Air France hegazkin konpainian ere laugarren protesta egun egin dute. Ondorioz, bertan bera geratu dira, hegaldien 25% inguru. Datorren ikasturtean oraingoan baino 230 ikasle gehiago izango dira sehaskaren ikastoletan, eta egungo irakasle kopuru bera eduki beharko duela adierazi dio Frantziako Hezkuntza Ministerioak sehaskari. Egoera hori jasan ezin jo du sehaskak eta ikastolak alerta gorrian ipini dira, eta irakasle gehiago gabe ikasturte abiatuko ez dutela esan dute. Agerraldia egin zuten atzo, Saran, Kasu, ikastola Kexu, Lelopean, dozenaka guraso eta ikasle bildu ziren frontoian, eta orduan iragarritakoa berretsi du gaur Ur Gorostiagak. Hemen ez du inok ikasturterik hasiko, guk ez baditugu behar diren postuak lortzen, ez? Uste dute mezu argi errandiegula eta ez dute entzun nahi. Egiten duten kalkulua baita azken urteetan Frantzia mailan haur kopurua jausten ari dela, baina gu beti goragoaz eta azken 10 urteetan 180ko hazkunde bat izan dugu Ipar Euskal Herrian, eta aldiz eskola publikoetan 1%koa edo pribatuetan 1%koa, ez? Beraz, gu sekulako hazkundean, besteak mantentzen dira, eta ez digute posturik eman nahi gure hazkunde hori laguntzeko. Egingo dituzte hemendik aurrera, handiena maiatzaren 4an egingo dute ostiralarekin. Hemen ez da posible egitea bi zonaldeko biztanleak edo aurrak balire bezala, ez? Batzuk nahi beste postu izaitea eta beste batzuk bat ere izatea, ez? Espero duguna da ez horretara iristea, hemendik herri urratsera, maiatzaren 13an den herri urratsera lehen fase bat abiatzen dugu, mobilizazio txiki batzuekin, maiatzaren 4an mobilizazio handi batekin, mobilizazio berezi bat ingo dugu ostiral arratsalde bat izanen baita, eta hortarako jendea deitu dugu, gurasoak deitu dugu ostiral arratsaldea libre hartu dezaten, eta herri urratsen lehen erantzun baikor bat ez balin bada, mobilizazio hori indartuz joanen da, eta espero dezagun ez urrunago joan behar izatea, baina badirudi Frantziar administrazioak urteetan ez duela beste hizkuntzarik konprenitzen, eta haien hizkuntzan egin beharko dugu. Aste honetan bertan erabaki beharko lukete Alemaniako auzitegiek Carles Puigdemont presidente erbesteratuarekin zer egin, hau da, Espainiaratu edo aske utzi. Bide horretan fiskaltzak dagoeneko erabaki du gatazkaren zein aldetan egon eta estraditazioa eskatu du. Horretarako erabilitako argudioak gorenak aurkeztutako berak dira, alegia, buruzagi independentistari matxinada eta diru funtsak bidergabe erabiltzea egozten zaizkiola.
Puigdemonti espetxean eusteko ere eskatzen du fiskaltzak txostenean, adieraziz aske utziz gero ihes egiteko arriskua handia dela. Bitartean, Katalunian parlamentuko mahaiak onartu du Puigdemontek bere botoa beste diputatu baten esku utzi ahal izatea. Proposamenaren alde egin dute Junts per Kataluniak eta ERSek. Erabakiak erraztu egingo luke presidente gai bat izendatzeko aukera gehiengo sinplearekin eta kupen babesik gabe. Baina baita Puigdemont bera izendatzeko aukera ere. Hori egitearen alde daude Junts per Katalunia eta KUP, ez ordea ERS. Parlamentuak azken asteetan hartutako erabakiei eta investidurari buruzko azalpenak emango ditu Ganberako presidenteak ostegunean osoko bilkuran, Ziutatansek hala eskatuta. Eta politikariak bakarrik ez, CDR edo Errepublikaren aldeko batzordeak ere jomugan daude, Espainiako Estatuko Auzitegi Nazionaleko fiskaltzarentzat bederen. Kataluniara itzuli diren autoek peajeak ordaindu gabe igaro ahal izan dituzte, batzorde hauek barrerak altxa eta isunak ekiditeko kamerak estali baitituzte. Matxinada delitua egotzi nahi die horregatik fiskaltzak CDR-ei. Azken asteetan egiten ari diren protestak onartezinak direla argudiatuta. Matxinada delitua egozteko beharrezkoa da indarkeriaren erabilera, eta fiskalak ekintza bandalikotzat hartu ditu CDR-en ekintzak. Sistema demokratikoa arriskuan jarri dutela ere esan du. Espainiako zenbait komunikabide ari dira tesi hori indartzen duen iruditeria eraikitzen, baina zer dira CDR-ak? Horrela azaldu du kide batek TV3 kateko Facts saioan eta Eneko Oroz lankideak ekarri du euskerara. Roger, participant dels CDRs de Sants. Què són aquests comitès de defensa de la República? Jo t'ho explicaré molt fàcil. El primer reflex que vaig tenir d'això va ser el 31 de setembre passat. Jo vaig anar al meu col·le i vaig veure un grup de veïns reunits, veïns de tot tipus. Hi havia gent gran, gent jove, hi havia homes, dones, hi havia gent de procedències diferents, hi havia gent de tot l'espectre de la societat. I és gent que s'estava organitzant assembleàriament per protegir el dret a vot, tant dels votants del sí com del no, evidentment, i que ho vam fer. Veu protegir que es pogués votar l'1 d'octubre. Vam protegir els col·legis i vam permetre un dret que, de fet, ens l'hauria de proveir l'Estat, en aquest cas, i que no ho feia. I, per tant, diguem que nosaltres som els últims responsables de defensar els nostres drets com a persones, com a individus, no com a CDR, sinó com a veïns. Asko parekatu dute Espainiako zenbait komunikabidek batzorde hauen lana kale borrokarekin. Edozein kasutan, indarkeria eza eta desobedientzia zibil baketsua dira euren hitzetan beren printzipioak. El CDR és kale borroka? No. Són violents? No és kale borroka. De fet, kale borroka en bas vol dir lluita de carrer. Nosaltres fem una lluita de carrer no violenta, evidentment. Aleshores, és que crec que és ridícul haver-ho d'aclarir, perquè l'evidència parla per si mateixa, però com que veiem gent... Ho acabem d'escoltar. Quan veiem aquests vídeos jo penso que alguns haurien de cancel·lar la seva compte a Netflix, perquè sembla que acaben confonent algunes sèries de ficció amb el que passa a Catalunya, o potser visiten poc Catalunya, o quan la visiten estan en uns àmbits molt concrets, però la veritat és que aquí el que jo estic veient, el que jo he anat veient els mesos, i òbviament només parlo pel CDR de Sants, perquè és el que jo conec, el que jo he estat veient és una cosa meravellosa. Jo tinc un background humanista, em dedico al creixement personal, i jo el que he vist és que moltes persones d'ideologies diverses, d'àmbits diversos, d'històries diverses, persones que inclús costa de veure en la societat interactuant perquè venen d'orígens molt diversos, parlen, expressen les seves opinions, les contraposen, debaten i assumeixen acords i decideixen sempre adherint-nos, a més, per exemple, ens adherim amb la filosofia d'en Peu de Pau totalment, és a dir, com deia el Quico Sallés, no? Sempre des d'uns principis no violents, posar-nos d'acord per veure com ho podem fer per preservar i augmentar els nostres drets socials, humans, cívics, polítics. Batzorde hauen atzean erakunde politikoak daudela ere esaten ari dira. Politika norberarengandik hasten dela ulertuta batu diren herritarrak direla diote beraiek. És que inclús el fet de parlar-ne com a CDRs o com a organització a mi em sona una mica estrany, perquè al final el que són realment són ciutadans. Ciutadans que han arribat a cert nivell de consciència en el qual han entès que la política no és una cosa que tu delegues amb un vot cada 4 anys en unes institucions, sinó que la política és una faceta de l'individu. I que si no ets tu com a individu el que
lluita per defensar uns drets que s'han de defensar sempre perquè hi ha poders que pretenen sempre retallar-los, si no és l'individu el que es fa responsable dels seus drets cívics, socials, polítics, de poder votar quan ho vol fer, per exemple, no ho farà ningú. Però esteu organitzats d'alguna manera? Sempre que s'ajunta un grup de persones, inclús per anar a sopar amb amics en un restaurant, hi ha d'haver certa organització, no? Quedem a tal hora, fem tal cosa, és evident. Evidentment hi ha una organització bàsica, però vaja, no són secrets. Qualsevol persona que vulgui pot venir un dijous a Plaça de Sants, que és on fem l'assemblea oberta, i veurà que és una organització en forma d'assemblea, i entre CDRs, òbviament, amb els CDRs que ens toquen de prop, si es fa una iniciativa i nosaltres hi concordem, es decideix doncs, adherir-nos-hi. També ens hem adherit a moltes altres lluites socials, perquè bàsicament els CDRs pretenen construir la república, però òbviament des d'un eix social.